Herriko agintariek harrera egin diote lehendakariari eraikinaren atrio eta sarreran. Patxi Lópezek gizarte, ekonomi eta industria eragileak agurtu ditu. Baita enpresa hazitegi berrian kokatutako ekintzaile eta langileak ere. Jarraian etorbiziren egoitzara igo da, Berrikuntza Soziosanitarioko Euskal Fundazioaren egoitzara. Solairuan bertan enpresari eta herriko industria esanguratsuenetako ordezkariak agurtu ditu. Lópezek Alfa-Arte enpresak utzitako eskulturak ikusi ditu bidean. Segidan, herriko hirigintza eta zuzkiduretan azkenengo urteetan egindako eraldaketaren berri hartu du hainbat mural ikusita. Halaber, dependentzia egoeran dauden pertsonei atenditzeko, etxean bertan robotaren prototipoa funtzionatzen ikusi du. Lehendakariari ohorezko aurreskua dantzatu zaio. Inaugurazioaren berri ematen duen plaka estalgabetu du Patxi Lópezek. Plaka horrek Jorge Guillen autorearen esaldia du. Izarra Center 12 altuerako eraikina da. Teknologia eta ikerkuntza, garapena eta berrikuntza alorrean dabiltzen enpresentzat egindakoa. Udalerriko industria ehuna diversifikatzea xede duelarik.